Eta azteko, Marije Bidagurain dituko du toltzara, etorri mesedez, eta egingo duguna da, 25 urte hauetako errepasoa egin bion artean. Kaixo, egunon Marije? Egunon. Zer modu zaude? Bueno, ondo. Urduritasun maila hori nola dauran bazu? Bueno, eusketzen den gaude ondo pasatuko dugu. Venga, ba. Euskaltzatia betetzea. Vale, hasiko gara bukaeratik. Eta hau da, norbait berria edukiko bagenu hemen, sentitzen dut, baina guztiok ezagunak gara hemen, baina norbait heltzen baldin bazaigu batean euskal zientziara, ikertzaile gazte bat edo ezein gaztea, hori ikergaztetik atozela eta bar, nola salduko genioke inguma, nola salduko zenioke inguma zer den? Inguma euskarazko produzio zientifikoa biltzen dauen datu basea da. Laburki esan da eta argi esan da, inguma euskarazko produzio zientifikoa biltzen dauen datu basea da. Orduan, euskarazko produzio zientifikoa zer dan jakitxeko guk bildu gendun eta esan gendun euskaraz produzitzen dana. Ez da itzulpena, ez da divulgazioa, da produzio zientifikoa, goi mailako produzio zientifikoa, euskaraz sortzen dana. Orduan, gure datu basean produzioa sartzeko irizpide batzuk behar doguz, horrek irizpide zehaztu ziren, luzera minimo bat, UEB-tik, datu base batzordetik onartzen dizen erakundien parkatu? Iturriak. Urduritasun baina hemen dau. Bale, lasai. Txarta saldu naz. Iturriak, erabakitzen dituzu esointzek diren iturriak. Hori da, orduan, iturri horrek definitu gendu zen, eta biltzen hasi ginen, bai ahoskoa eta bai idatzizko produzioa. Bai, eta kontutan hartuta, justu urte hasierar arte, azkenengo 10 urteetan zu izan zarela inguma ezur mamitzen zuen pertsona, zuzara personifikazio hori. Zer izan da zuretzat inguma 10 urte hauetan? Niretzako izan da nire lanan zentroa. Dokumentalista nazen aldetik eta UEB hasi nintzen orduko, niretzako euskaraz produzio zientifikoa egotea eta horren garrantzia ulertzea eta hori biltzen egotea oso garrantzitsua zen niretzako, eta pentsaten eban orokorrien zala garrantzitsu euskaraz dauena erakustie eta ondo biltzie, eta ondo egiteko lan horretan jardutie. Datu baseen kalitatea mantentzie eta ikustie euskaraz produzitzea ez da hain erraza. Nazioartean dagoen egoera produzio zientifikoan inguruen ikusitxe, euskaraz gurekide batek esaten duen moduen, euskaraz produzitzea da kasik kasualitate kosmiko bat esaten da, ez? Dauen produzio zientifikoan inguruen euskaraz egin alizetie, oso gatza ikusten da. Eta, niretzako oso 10 urte oso interesgarriak izan dira. Intentsoak imaginatzen dut baita ere, ez? Baitxe. Egon gauza guztien bezala, ez? Momentu oso onak, momentu, eskin onak. Bakardadea dago asko. Baina uste hori lan guztietan, gertatzen zaigula. Bakardadea asko, produzio zientifikoa euskaraz lantzen dauen erakunderik gure moduen ez dauelako, eta beste unibertsitatetan eta ikusi dugun interesa eta ez darako hainbeste, eta badau jente asko lan egiten dauena, baina propio bultzatzen edo biltzen dauenik oso erakunde gutxi esango gendu, eta lan handiz ez egiten dabe. Horrek baita ere, adierazten du ez, zin beharrezkoa zen hau egitea? Bai, oso. Erakustea eta argazki bat emotea euskaraz produzitzen danari buruz, garrantzitsua da. Eta orain galdera, zuei luzatuko dizuet, zuentzat zer da inguma? Nola ikusten duzu inguma? Bueno, Goiatz, zu ez duzu kontatzen, zen bukaeran kontatuko duzu zuentzat zer den. Zeren, karo, askotan, entzuten dugu, produzitu behar dugu, badakigu nolako funtzionatzen duen ikerkuntza sistema, baina baitere, nola ikusten duzu zuek inguma? Norbait animatzen da esatea, usuen zu lehenengoko inguma izan zinen, pakean utziko zaitut. Karmele, parkatu. Karmele, zuei pakean utziko zaituztet, nahikoa sufritu zenuten, baina zuentzat zer da? Inotu ez da animatzen zu zer esatera? Ez? Esango dut niretzat zer den inguma. Ez dago arazorik, horretan, esango dizuet zer den niretzat inguma. Lehen esan dudan bezala, lanabez bat gauzak aurkitzeko.
azken finean dokumentatzen dugu, gero gauzak aurkitzeko. Gero galdetuko beste galdera bat egingo dizu eta aurrerago mahai inguruan, berotzen saretenean, baina, pizkatza tanteatzeko lekua. Bale, galdera teknikoak, 25 urte. Ze bilakaera izan du 25 urte hauetan ingumak, edo pentsat zuk bizitzen dituzun azken 10 urteak? Bilakaera izen da, lehen agian garrantzi handiagoa emotezakola egileri, eta oin produzioa da lantzen duguna interes handiago. Egileak zaintzen dugu, egileek ondo definitzen dugu, ez dago egile errepikapenik, eta datuek sartzen dugu zen zaindu egiten dugu ez egotie errakuntzarik, baina bilakaera zentzu horretan produzioa joan da. Eta gero teknikoki be bai, hasierako datu basetik eta datuen egitura horretan zaintzen zan egileen ikuspegi horretatik, apurka aldatzen joan gara dokumentuen edo erregistroan lanketara. Eta webgunea be bai, hobetu dugu 2 aldiz, eta erabiltzaileri begire aldaketak egin joguz, eta oin saiatzen gabiltzez, automatizazioa joatea, ez? Lehen eskuz eitzen izan dugu, banan sartu, eta oin gabiltza hori automatizazio edo semi-automatizazio bat lortzen, ez? Datu multzoak biltzen, gero erregistroak, banan bolkatzea, ez? Bolkau, baina gero onarpena pertsona batek egiten dau. Ez da zuzenien automatikok edana bolkaten datu basera, eta hori bai emoteotzegu garrantzize datu basien kalitate hori zaintzieri, ez? Ez datuek bolkau beste barik eta multzo horretan edo zera aurkitu, ez? Datu guztizek eta erregistro guztizek zaintzen dira. Gaur egun mundu guztia zoratuta dagoela datuak hemendik datuak hortik, zein garrantzitsua den datu horietaz fidatu alizatea. Eta behintzat zentzu hortan inguma oso fidagarria da. Bai, nik askotan esaten dut inguman dauena bada. Igual, iseleike ez egotea dana, baina dauena bada, eta ondo dau. Eta gainera berme batzuk ditu. Hori da. Zeren, ez da, hasieran aipatu duzun moduan, ez? Ez da edozer katalogagatzen hor, minimo batzuk bete behar ditu. Irizpide batzuk jarraitzen dugu, erakunde bat onartute izeteko datu base batzordeak onartu behar dau, bermiek euki behar dauz, eta gero behin onartute erakundea orduen hasten gara beren materiala datu basien sartzen. Horrek baita ere eskuko lan asko ematen du, ez? Den eskuz egiten da, giza pertsona bat daukazu hor, ez? Ez ino sintetikoa, baizik eta pertsona bat erabaki horiek hartzen, ez? Bai. Neketsua da? Ez oso interesgarria da. Oso interesgarria da. Produzio zientifikoan dauen abaniko osoa ikusteko aukera da, ez? Eta gero ikusten da datuetan, azkeneko urtietan gure izen dugu, gordeten dugun informazioa, erakutsi eran baten, orduan estadistikak atalaten hasi gara, eta ikusten da zein dan gaur eguneko euskarazko produzio zientifikoaren argazkia. Eta oso interesgarria da hori ikustea, gerora, lehengo maizen egon diezenak, erabaki desberdin ekartzeko aukeri eukitzeko, ez? Badauen emakume gehiago edo gitxia, badauen zientzia, oinarrizko zientziatan gehiago giza zientzietan baino, halako gauzek ikusteko, oso interesgarri, zeintzu diezen erakunderik produzio handien adako hienak, horrelako datuek oso interesgarri dira. Eskerrik asko, Marije, gauza gai horiek etaratzagatik, zeren hori egingo dugu orain. Zeren, karo, hitz egiten gabiltza ingumari buruz, baina ez dugu inguma ikusi. Orduan, joango gara inguma ikustera. Itzura aldatu diote orain dela gutxi, ez? Bai, hain dela astebete argitaratu dugu webgune barria. Beharrezkoa zen, gure genduzan beste atal batzuk erakutsi, ez bakarrik produzioa ikusteko aukeri emon, baizik eta ingumak sortu dauzen beste proiektu batzuk erakustie, eta niretzako azken urtietan oso garrantzitsua izan da, hori ez, inguman argazkiz erakusteko aukeri emotie. Estadistikak erakutsi, produzioak emoten dauen argazki hori erakusteko, ez? Emilio ondo portatu da bidontan? Emilio santu da. Emilio gure informatikari da eta aguantaten dozku dana. Eta lan asko inogu, datu basi aldanik eta erabilgarri zen izetie, erabiltzaientzako erabilerraza izetie, ez?
alde batetik hori, bilaketak etxiko era desberdinek emon, bai simplea, bai egile bitxartezkoa, bai erakunde bitxartezkoa, edo bilaketa aurreratua, operadore bolearrak erabiltzeko, datu base batek emoten dau esan aukera guztizek eskaintzen dauz, edo saiatu gara. Gure mugak dakoguz, garapenerako aukera asko dauz ondino, baina usteot azkeneko produktu hau bastante interesgarri dela. Eta gero, beste ekintza batzuk egin likitzenak datu baz, webgunien, lehen aipatuneko erakutziko zuet, oso ikusgarri zedalako, eta nik uste dut, dela aipatu dugun, argazki horrek ikusteko aukera, ez? Hemen orgoian, ireki da pestaina moduan, bai? Bai. Oraingoz oso estadistika gutxi dakoguz, baina, hemen badauz batzuk atara duguzenak oinarrizkoenak dienak, badabiltza horre ingumatik sortu den beka horretan beste estadistika eta beste datu batzuk erakusteko moduko lanak egiten, baina lehen aipatu dutena, adibidez, aukerie dau ikusteko ekoizpen zientifikoak... Epa. Badabil, Emilio? Honin bai. Hori, ze arlotan produzitu dan gehia, ze arlotan gutxi hau, emakumeen eta gizonen arteko desberdintasunei hori erakutsi, ez? Gero, oneri irakurketa bat enbierdako, eta irakurketa horren ondoren erabaki batzuk hartu, edo behintzet ulertu zer gertatzen den, baina behintzet badako datuak eta irakurketa hori eitxeko aukera. Da horrek da, ingumak emon dauen, azken 25 urteetako lan honetan, emon dauen, pentsatu eta aurrera pausurik handiena, ez? Bestela zela jakingo dugu zer dauen produzio zientifikoan. Eta horren arabera ze erabaki hartzeko, nondik atako gu informazioa, ben badako gu ja informazio hori, ez? Eta, hori, bere garaizen, Karmelek beren tesisen egin ban irakurketa bat, eta irakurketa hori ulertu egin behar da eta ikusi egin behar da, azkeneko urtietan datuek handitu doguz eta badau irakurketa eguneratu bat eitxiko. Adibidez hemen dekazita, nola banatzen den, lehenengo gai arloka begiratuko dugu, eta ikusten dugu, bai giza zientziak eta artek eta gizarte zientziak eta zuzenbideak direlak gehien produzitzen direnak euskeraz, baina, oskari entzun da, hori beste hizkuntzetan ere gertatzen da. Orduan zentzu hortan, hizkuntza normal bat izango ginateke, txikia, baina normala, zorionez, ez? Askotan... Beste hizkuntzetan ingelesan izen ezik, ez? Baina ingelesa... Nik ingelesan ez dakit asko sinestuko nuke beren erabilera, batez ere kontutan hartutez bakarrik hizkuntza frankoa dalako, baizik eta denok produzitzen dugulako ingelesez gero beste meritu batzuk lortzeko. Ez da oso organikoa zentzu horretan. Eta bai ikusten dena da hori natur zientziak, ingeniaritzak eta osasun zientziak dira gutzien direnak, justu ez, ingelesean adibidez, hemen eta eben izango litzateke, baina bueno, sin más. Baina bai interesgarri dutzen zaidana da banaketa, sexu edo, genero, ez da bai izango, bai. Zeren izenak automatikoki identifikatuko dira, edo... Bai, azikera bateko, izan da, azkeneko urtietan injogun lanetako bat, azikera baten ezien esan generoa gehitzen egiletan, eta urte baten erabaki gendun hori datuek eukitzeko beharrezko zala aldatzi, eta generoaren eremu hori gehitzu gendun automatikoki izenaren arabera. Zuzenketa batzuk egon die, zabalik dau bakotza beren genera guri esan eta ipintxiko bir dauen lekuen, baina gaur eta horregaitxik da datu pribatu bet gaur egun, baina bai, engendun eta hau da dakogun argazki. Bai ikusten duguna da, arlo batzuetan, emakume gizon proportzioa bueno, baina adibidez hortan gizonezkoena ikaragarri altua da, eta dioz osasun zintzietan nahiko orekatua, egia da osasun zintzek nahiko feminizatuta daude arloak direla, eta agian horregatik ere ez da hain harrigarria. Hori eta bebai honek azken baten die 1978tik 2023-ra. Produzio zientifikoa osasun zientzietan eta osagaizi esker da. Azkeneko urtietakoa da, eta azkeneko urte honetan produzio zientifikoa beste epizu batzuk dakoz. Orduen hor bebai, ze garai aztertzen dugun,
garrantzitsua izan leike ondo ulertzeko datuek eta bai hori, datuek hor dauz, ustiatu egin behar die eta irakurri egin behar die. Bai, ez, adibidez hau urtez urte egingo bagenu, irudia beste antzeko, ez dakigu antzekoa edo ezberdintzen guretzateke generoka, baino bai ikusi dezakeguna da, bai, bestean. Bai, estatistikak emon, bai, hor dago kargatzen, ti. Vale, adibidez hemen, bai. Emakumezkoak urdinien, leleoko 40 urteetan agian, azpitxik doie, baina 2000 urtetik aurrera igoten doa, eta azkeneko 10 urteetan oso parekoa da. Hori be, irakurketa bat egiteko balio da, ez? Azkeneko 10 urteetako produzioa parekatu dagoela. Datuek hor dauz. Irakurketa eta datuen ustiak eta hori, eginen behar da, baina ingumak emoten dauz datuek. Begiratzen abil, azkenengo urteetan badagoela zerra hortz itzura hau, eta imaginatzen dut goi hauek izango direla urte bakoitiak ikergazte dagoelako. Hori da. Justu ikergaztetik gatuz, imaginatzen dut 2025 baitere gora egingo duela. Bai. Eragina dauka, ez da? Asko. Eta, egize da hor adibidez falta dugule materialen zientzian kongresu ebe bai, urtean txekoetan dauela, baina kongresuak euskeraz egiteko lan horretan nabarmena da. Eta ikergazteek sortzen dauen piko hori oso nabarmena da. Claro, horrek adieraziko luke euskaldunak badaudela zientzia egiten, ikerkuntza egiten, zeren hor badago produkzio bat nahiko nabarmena, baina ez daukatela nolabaiteko sasatze edo errekonpensarik hori egiteagatik, baizik eta kongresu batean artikulu bat edukitzea puntuak ematen dituelako. Gainera nazioarteko kongresua da ikergazte, orduan horrek puntuak ematen ditu eta gaitasuna egon badago, ez? Bai, argi. Hor ja sartzen gara beste maila baten, ez? Euskeraz produzitzeak emoten ez dauen puntuazio hori norberan profesionalki beran karreran izaldik dauen hobekuntzari begire. Hor sartzen gara beste gai baten... Bai, baina eragina dauka, esan edut, azken finean, hori ia segon nintzen jardunaldi batean, eta asko gustatu zitzaidan egin zuen gogoeta pertsona batek, eta da, egiten dugu ebaluatzen dena. Hori da. Eta, ebaluatuko balitz, egingo genuke. Hori da, bai. Eta azkenean, baita ere, hemen dagoen reflexua da, hori, hau ebaluatuko balitz, ziurrezki produkzioaren azaleazio bat egon daiteke zen egon badago, ikusten dugu ikergazte urte horietan badagoela egoera bat. Bai, eta hori, esaldiz oso ona da, egiten dugu ebaluatzen dena, berez naturalki nire ustez, beren karrera guztia eta gero masterra edo tesia euskeraz egin ostean, naturalki urten bierko zen euskaraz produzitzea. Baina, ez, naturaltasun hori apurtu egiten da nolo bait, ez? Segaiti, lan askora dauelako eta benetan errendimendu bat emongo dauena ingelesez produzitzea dalako. Orduen, euskara gelitzen da hor, albo batera. Ustut, beste estatistikaren bat baita ere ipatu nahi genuela, txartuko horretzen ez baldin badut, zeran hori, nabaritzen dela zintzuk eta baino baita ere da abekua, ez? Nork produzitzen duen, ez? Bai, azken urtietan jogune aldaketa bada inguman, dala filiazioa jartzea egileri, ez da hainbeste zein dan argitaratzen dauen erakundea, garrantzitsu edala, behar dauelako laguntza be bai, baina zeinek sustatzen dauen ikerketa eta euskeraz argitaratzeko aukera hori, ez? Eta, hau bai apurbet begire nazioartean egiten diezen lanan inguruen, ez? Aipatu egon ingeleseko eta datu basean dizek nazioartekoak eta egiten dabe, eta zein dan filiazioa hori garrantzitsu da. Orduen, azkeneko urtietan gehitzen hasi garen informazioa da, egileen barruen sartzen dugu,
guk, hau, honen irakurketa eitxeko, datu basi Excelan, bere datu Excelan antolatzen dago esan ulertu behar da, eta momentuko argazkize da balio dauena, ez? Hor teknikoki irakurri behar dizen gauzi die, baina, kontu ezein da, honek erakusten dauela, ze erakunde bultzatzen da bien euskeraz produzitzia. Kasu honetan, EHU da, ikerlari gehi danak hasi dako zen erakundie da, beste unibertsitariek eta oso ikerlari gutxi dakoiek konparazioan, baina alan dabe, nik esango neke, benetan volumenak konparatuz gero, igual badauzela erakunde oso txikizek, UEU-bera, bere txikitasunien produzio oso handizel dagoina. Horrek irakurketa behitxeko dauz. Baina, filiazioan lanketin azkeneko urteko aldaketa bat izen da, eta hor mantentzen dugu, honek bemondozkuz beste aukera batzuk zabaltzeko gure informazioa, eta, hau da, progresuen edo lanketan dauen proiektuetako bat ingumari buruz. Eta estatistiketaz gain, baita ere, hitz egin genuen, zeren nahiko berritasuna da, proiektuei buruz, ezta? Hau izen da gure webgune aldatzeko arrazoietako bat. Ez geukan lekurik ingumak sortu dauzen beste proiektuek zabaltzeko. Eta hemen gure izen dugu erakutzi ingumatik eratorrita sortu dizen beste lan batzuk. Adibidez lehen aipatu daue Josun izen da, tesikerra adibidez, euskarazko tesien datu basea, ingumatik sortute edo agertu zen, eta hor dauz euskeraz online edo aurkitu daitezke zen tesi guztiak. Ez dauz danak, online ez dauena ez talako tesikerrera eruten. Inguman bai badauz danak. Eta hor aipatzen nahi neban bai, euskarazko produzio zientifikoan inguruen datu bet, euskarazko tesien, 1000. tesiaren lan gaia pasau dugu. Eta hori oso datu garrantzitsu da, edo behintzet borobila, ez? Eta, aipatzeko, eta, tesiker da proiektuetako bat, beste bat artizarra, lehena aipatu dut inguma zigera baten egileri begire egoala, bai aldatu zen eta produzio zientifikora pasau dugu, eta egileen komunidade hori mantentzeko edo bai biergendun erraminta bat, eta orduen UEU-tik sortu zen artizarra. Egile euskaldun, zientzia produzioan dabiltza zen pertsonak bilduko dauen sare soziala. Garatzen gabiz ondino, aldatzen gabiz, baina hor dakogu beste erraminta bat foro hori sortzeko, edo foro hori mantentzeko. Gero azkeneko urtien eukidogun nolako berritzasun bat, izen da Euskararen adierazle sisteman sartzea inguma informazio iturri moduen, eta honek guztiek gure izen dugu nun baiten erakutzi, eta gehi jaueleko leku badauela bai ikusi, ez? 6. bat edo beste 10 berdiesenak. Ingumarekin ikertzen bai, ingumatik sortu dizen ikerkuntza lana, lehen aipatu duten Karmelena edo hortik sortu dizen beste batzuk, eta gero inguma Wikibase dela inguma beste pausu bat aurrera eraman, ez? David Lindemanen bitxartez, erun gendun inguma datu base semantiko batera eruteko informazio guztiz, ez? Eta, hor dako guz proiektu, martxan dauz, lantzen dauz, gehiago sortzeko esperantzagaz, eta inguman biltzen den informazio guztile erabilgarri eta erabilgarrien eta zabaltzen jarraitu. Ze hori galdetu behar nizun, nik goratzen dut orain dela 5 urte pandemia garaian egin genuen hasierak ekitaldian, zeitorrek epatzen kategoria itzi barik, erabili nituen ingumaren datuak erauzintuen zen publiko, momentu hortan, publiko daude, jaso ditzakezu. Orduan, edonork jaso dezake eta egin nahi behar dituen analiziak. Gure mugak dakoguz, teknikoki ez talako erraza, baina adibidez, azkeneko aldaketatako bat, lehen bageukan, erabilgarritzasunerako,
jentik erabiltzeko, hemen badakoguz bilaketa baten joztien, datu baseko informazioa Excel batera bajatzeko aukerie dau, edo imprimatzeko aukerie, orden horrek datuek hartu eta norberak egin leike dause, bier dausen irakurketak egize da hor muga batzuk badausela, da dakoguzen datu guztiek, ezin joguzela zabaldu medio honen bitxartez, baina gugaz kontaktuan jarri eskero, disponibilitate osoa dau datuena, ez? Eta zentzu horretan ikerketa gure dauena ingumako datuekaz, zabalik dako, zabalik da beretze bada.